Gaueko 11:28 hitz egin dezagun gizonezkoen lehen mailak aurtengo denboraldian eman duenaz, gogora ezagun igandean amaitu zela Villarrealek eta Atletico Madrilek jokatutako norgehiagoka horren ondoren, eta lehenik eta behin gogora ezagun sailkapena nola geratu den. Bartzelona izan da lider, 94 punturekin, Txapeldunen ligara Real Madrid, Villarreal, Atletico Madrid eta Betis sailkatu dira. Europa Liga jokatuko du Celtak 6. postuan, 7. Getafe izan da eta Conference Liga jokatuko du. 8. eta 9. Rayo Vallecano eta Valencia izan dira hurrenez hurren, gogoratu Rayo Vallecanok bihar Crystal Palacen aurka konferentzia ligako finala irabazten badu datorren urtean Europa Ligarako txartela automatikoki eskuratuko duela. Reala izan da 10., baina Espainiako kopa irabaztearen ondorioz Europa Ligan arituko da. Espainol 11., Atletik 12., Sevilla 13., Alaves, Elx, Levante, Osasuna eta jaitsi diren 3 taldeak, Mallorca, Girona eta Oviedo. Pixka bat balorazioa egiten hasteko goitik hasiko gara. Bartzelonaren nagusitasuna erabatekoa izan dela esan daiteke, ez hasieratik bukaerara, baina bai ligaren fase batetik aurrera, eta hor mugarri bat izan zen Arabian jokatutako Superkopa kasu honetan. Bartzelonak eta Real Madridek elkarren aurka jokatu zuten final hori, bertan Bartzelonak irabazi zuen eta horren ondorioz hurrengo egunean Real Madridek Xabi Alonso kargugabetu zuen. Xabi Alonso Real Madridera aurreikuspen handiekin iritsi zen, Bayer Leverkusenen paper bikaina egin zuen, esate baterako hainbat urtez ligan nagusi zen Bayern Munichi liga irabazi zion, eta Europa Ligako finalean ere sailkatu zen, naiz eta Atalantaren aurka 3-1 galdu zuen. Real Madrid beste erronka bat zen Xabi Alonsorentzat, hasiera batean gainera zaleak, kazetariak denak ilusio handiz zeuden Xabi Alonsoren iritsierarekin, baina nahiko hasiera ona izan zuen, baina puntu batetik aurrera jada Real Madrid zalantza ugari uzten hasi zen, hor esate baterako izan zuenez, norgehiagoka bat Atletiken aurka oso garrantzitsua izan zena Xabi Alonsorentzat, hori galtzen bazuen behar bada lehenago kargugabetuko zuten, baina Xabi Alonsori iritsi zitzaion puntu bat non jardunaldia joan eta jardunaldia etorri oso, beretzako final bat zela, ez? Bazirudielako, Real Madridek partida bat galtzen bazuen, jada Xabi Alonso taldetik kanpo egongo zela, eta hori, etzen gustagarria izan, ez beretzat, ez jokalarientzat, eta azkenerako dena Arabiako Superkopa horretan, Espainiako Superkopa horretan lehertu zen. Bartzelonak final hori irabazi ondoren, hurrengo egunean Real Madridek Xabi Alonso kargugabetu baitzuen. Eta bere ordez Álvaro Arbeloa fitxatu zuen Real Madridek, Real Madrid Kastillan zebilen entrenatzaile Real Madriden sasoi batean jokatutako jokalaria, taldea ezagutzen zuena, baina era berean esperientzia falta handia zuen entrenatzailea izan dela erakutsi du Real Madriden egin duen ibilbide honetan Álvaro Arbeloak. Horregatik, funtsezkoa da apur bat Arbeloaren ibilbidea edo nola izan den gogoratzea, ez? Lehen partida fitxatu eta berehala, 2 egunen buruan jokatu behar izan zuen Carlos Belmonten Albazeteren aurka, bertan Real Madridek 3-2 galdu zuen azken minutuan, ikusten zen jokalariak morala lurrean zutela zirela, Álvaro Arbeloak berak ere ez zuen jakin, ez? Halako talde sendo bati, halako talde apal baten aurka zukua ateratzen, eta beraz
hasieratik ikusi zitzaion esperientzia falta hori. Gero egia da, hor izan zuela partida bat Monakoren aurka txapeldunen ligan, Real Madridek erakustaldia eman zuen orduko horretan 5-1 irabazi baitzion Monakori, eta hor, bazirudien arbeloak beste norabide bat edo eraman zezakeela, baina ez berehala ligan ere puntuak galtzen hasi zen, eta horrek gerora ondorioak ekarri zituen, ez? Esate baterako, azken bolada honetan entzun diren aldageletako arazoak, ez? Batez ere lageletako arazo horiek, Txuamenirekin, Valverderekin, eta gainera orain Real Madrilen hauteskundeak izango dira, 2006 garren urtetik, pentsa, zenolako monopolioa osatu duen Florentino Perezek urte hauetan zehar, 2006tik ez ziren hauteskundeak ospatzen Real Madrilen, eta orain Enrique Riquelmeri baldintza horiek onartu dizkioten honetan, hauteskundeak izango dira, eta Florentino Perez eta Enrique Riquelme izango dira, aurrez aurre ikusiko du norberak nola eramaten duen bere kanpaina aurrera. Interesgarria izango da hori, zalantzari gabe. Eta, noski, txapeldunari, Bartzelonari ere aipamena egin behar zaio. Hansi Flicken taldeak sekulako denboraldia egin du, egia da urten txapeldunen ligan falta izan zaiola hor Atletico Madrilen aurka kolpea hartu zuen, gainera bi txapelketetan kanporatu zuen Atletico Madrilek, eta hor ikusi zen Txolo Simeonek bikain hartu ziola neurria Hansi Flicki eta bere jokatzeko erari, baina oro har ligan jaun eta jabe izan da Bartzelona, esaterako aurten Rafinharen denboraldia ikeragarria izan da, eta egia da, eta arrazoi dute hainbat zalek eta Bartzelonaren inguruan dabiltzan hainbatek, etzela Rafinha denboraldiaren une erabakigarrian egon, hor Brasilekin jokatu zituen lagunarteko partida batzuen ondorioz ez zuen egun garrantzitsu horietan egoterik izan, eta horren falta noski sumatu zuen Bartzelonak. Laminek denboraldi ikusgarria egin du, Ferran ere fin aritu da, eta zelai erdian batez ere ikusi da zerrenda zabala duela Bartzelonak, ez? Marc Bernal ongi berreskuratu da lesiotik, gogoratuko du lotailu gurutzatua utzi zuela, baina ongi berreskuratu da. Gabi ere bai badirudi, Pedri sekulako denboraldia osatu du, De Jong hor eduki du, zelai erdian, esango nuke Hansi Flickek lortu duela taldeari eskatzen zitzaion sendotasun hori. Atzean oraindik ere arazoak dituela ikusten da, gol asko jasotzen ditu, lerroa aurrera eramate horrek batzuetan bai, aurkariak jokoz kanpoko posizioan sartzea eramaten du, baina beste batzuetan amildegi ertzean hanka jartzea da hori, eta hala ere arrisku horiekin jarraitu du, zenbaitetan ongi atera zaio eta beste zenbaitetan ez, baina aipatu moduan oro har denboraldi ona osatu du Bartzelonak bikaina izateko txapeldunen liga irabaztea funtsezkoa izango zen, baina oro har Hansi Flick erakusten ari da behintzat Espainiako txapelketetan, bai Superkopan, bai Kopan eta bai Ligan, jaun eta jabe dela, naiz eta urten kopak ies egin dion. Hala ere, 2028 arte berritu du Bartzelonak, bera gustora da Bartzelonan, taldea ere, zaleak ere, eta berandu baino lehen gauza handiak lortzen jarraituko duela iruditzen zait Hansi Flickek Bartzelonaren aurkian. Bestalde, Villarrealek eta Atletico Madrilek errepikatuko dute, txapeldunen liga, Simeoneren taldearen denboraldia aipatu behar da, baita ere, bai Espainiako kopan eta baita txapeldunen ligan ere finalean, Espainiako kopako finala galdu zuen Realaren aurka eta txapeldunen ligan finalerdietan sartu zen Arsenalen aurka galduz. Azken urte hauetan ikusten da, dirua gastatu, baina Simeoneren metodoek
ez dutela funtzionatzen, batzuek pentsatzen dute, Simeonek urte luzez jarraitu beharko lukeela Atletico Madrilen, beste batzuek esaten dute behar bada beste aro bati hasiera eman beharko liokeela. Beno, hor iritzi ezberdina daude, niri iruditzen zait Txolo Simeone jada bete duela, ziklo bat Atletico Madrilen, eta haize freskoari, ez, eman behar diotela paso Madrid alde horretan, eta bestalde Villarrealek ez du esperotako denboraldia egin txapeldunen ligan, denek pentsatzen zuten liga fasea gainditzeko ez zuela arazorik izango, baina ez zuen pasa, eta horren ondorioz, urteen ligan horrek bide eman dio ligan gorago geratzeko, kasu honetan 72 punturekin, eta hori balentria galanta da, Marcelino zuzentzen zuen taldearentzat, datorren denboraldian ez baitu jarraituko Marcelinok, eta dirudienez Inigo Perez izango da Villarrealeko entrenatzailea, bihar hain zuzen ere Raiorekin, konferentzia ligako finala jokatuko duena. Celta Europa Ligen izango da, eta Betis, hainbat urteren ondoren Betis txapeldunen ligan izango da, naiz eta 5. postuan geratu, Manuel Pellegriniren taldeak Europan berriro ere une erabakigarrian utxe egin du, baina ligan erregular aritu da, beste hainbat talde baino gehiago izan dela erakutsi du, eta horrek bide eman dio eta sari potoloa utzi dio, txapeldunen liga jokatuko baitu datorren demoraldian. Celtak Europa Ligean errepikatu egingo du, meritu galanta Claudio Giraldez egiten ari dena, gainera Iago Aspasek esan du taldean jarraituko duela, eta Getafek izan ditzake datorren urtean arazo handiak, bai. Konferentzia ligara sailkatu da, baina denboraldia beste guztiek baino lehenago hasiko du, konferentzia ligan kanporak eta jokatu beharko baititu, eta gainera ez du Jose Bordalasen eskua izango. Getafek azken urte hauetan izan dituen muga ekonomiko horien ondorioz, Jose Bordalasen metodoagatik lortu du partidak aurrera ateratzea. Eta hori gabe iruditzen zait oso zail izango duela Madrilgo taldeak hori lortu ahal izatea. Eta horregatik datorren urtean argi Getafek ezbaldin badego ditu behintzat jokalari batzuk saltzen eta merkatuan ongi mugitzen, arazoak gorriak ikusiko dituela iruditzen zaidalako. Raio eta Valentzia hortxe, Realak Europa Liga jokatuko du, Europa Liga, Realaren demoraldia ere horixe bihar Crystal Palace Raio Vallecanoren analisia izango dugu, etzi ostegunean izango dituzue Realeko nota guztiak, jokalari guztienak, banan aztertuko ditugu, eta oro har demoraldiari ere bere nota emango diogu, eta Realak azkenerako Europako Liga jokatuko du, koparen ondoren ez du partidarik irabazi, Espainiako kopako finalaren ondoren, baina helburu hori lortuta, orain Erik Bretosek galtzabete lan izango du. Bestalde, Atletikek denboraldi kaskarra osatu du, txapeldunen ligan izan da, ez zuen playoffetara sailkatzerik lortu, kopan finalerdietara sailkatu zen, baina ikusi zen jada taldea erabat onboratuta zela, bai fisikoki, bai mentalki, Realak naiz eta guztira 2 eta huts irabazi gehiago izan zen oro har 2 partidetan. Sevillak gorriak ikusi ditu, baina azkenerako salbatzea lortu du, baita Alavesek ere, eta Osasuna, horixe, azken 5 partidak galduta ere, mailari eustea lortu du, mirari galanta izan da, Osasuna mailari eustea, baina lortu du, hala ere, Alessio Lisik ez du datorren denboraldian jarraituko, eta Mallorca, Girona eta Oviedo, Oviedo oso azkar sartu zen zuloan, ez dio horri buelta ematerik izan, Guillermo Almada fitxatu zuten, baina arek ere ez du bueltarik ematerik izan. Girona zenbait jardunalditan jaitsieratik kanpo izan da, baina
azken 5 partidetatik ez du bakar bat ere irabazi, eta horren ondorioz 19. postuan geratu da. Kolpe gogorra Michelen taldearentzat, ikusiko dugu ea Vallecaseko entrenatzaileak datorren urtean jarraituko ote duen Gironan. Mallorcak Jago Arrasate kargua betu zuen, Martin de Michelis fitxatu, baina horrek ez dio balio izan mailari eutsi ahal izateko. Hauxe beraz, aurtengo denboraldiak eman duena, datorren urtean saiatuko gara, askoz ere kobertura gehiago, estaldura gehiago egiten kiroluneatik ligarekin, gauza gehiago, partida gehiagoren analisiak, jardunaldiaren inguruan hitz egitea, baditu gauza pentsatuak, torkizunean aurrerago azalduko dizkizuegunak, eta hauxe beraz, Bartzelona txapeldun eta Mallorca, Girona eta Oviedo bigarren mailan izango dira datorren urtean.